Bueno, zazpigarren ariketa honetan ditugu hiru ekuazio trigonometriko. Vale? Banan joko dugu. Lehenengoan, cosino x gehi sino x berdin 0. Gau, arrazoi trigonometriko desberdinak, angeluak bietan berdina da, formulak ezin ditugu aplikatu, eta egin ahalko zan gauza bakarra izango zan, cosino edo sinu, sinu karratu edo cosinu karratu berdin bat formula hori erabiliz, bata bestearen arabera ipini, baina hori egiteko erro bat egin beharko genuke, eta sinu izango zan erro bat ken cosinu karratu. Vale? Eta hori ez da bat ere komenigarria. Bueno, sarri erabiltzen dugu hau. Hau da. Sinu gehi cosinu berdin 0 bada, horrek esan dau, ez sinu, ez da cosinu, ezin direla izan 0. Zetxik, sinu berdin minus cosinu izan beharko zan, eta sinu 0 bada, cosinu ere izango zan 0, eta biak batera 0 ezin dire izan. Bai? Beraz, badakigu ez sinu, ez da cosinu ere ez direla 0 izango. Orduan, aldugu zati cosinu egin ekuazio oso alde biak. Bai? Sinu zati cosinu gehi cosinu zati cosinu berdin 0 zati cosinu. Eta zer geratzen da? Tangente x gehi bat berdin 0. Hau da, tangente x berdin minus bat. Vale? Gau, tangente x berdin minus bat bada, tablan begiratuta, daukagu soluzio bi. Bata, horren beste gradu, 125 gradu, edo 315 gradu. Radianetan ipinita, 3 pi laurden, edo 7 pi laurden. Gehi, 2 pika edo 2 kapi. Edo 360 k. Vale? Hori izango zen, soluzio. Bebai, sinu x berdin minus cosinu x eginez ere, tablan, begiratzen baditugu balioak, bi hauek urtengo dira. Vale? Bueno, bigarrenean da, bi cosinu x ken bat, gehi sinu x berdin 0. Vale? Sinu x bakantzen dugu hemen. Vale? Sinu x berdin bat ken bi cosinu x. Eta hemen, erabiltzen dugu trampatxo bat edo. A ber, hemen, zati cosinu ezin dugu egin, ez dakigu sinu eta cosinu biak batera 0 aldin izan. Zeka, cosinu 0 bada, sinu berdin bat geratzen da, eta egia da, cosinu 0 banean sinu aldala izan bat. Beraz, cosinu 0 alda izan. Beraz, zati cosinu ezin dugu egin, bakarrik tangentiaz geratzeko. Beraz, beste prozesu bat asmatu beharko genuke. Vale? Hemen, esaten duena da, bueno, sinu berdin bat ken bi cosinu x bada, berbi egiten badugu, bat ken cosinu karratua ordezteko, azken finan zeingo dugu, erroa, hemen, sinu x berdin bat ken cosinu karraturen erroa ipiniz, eta gero berbi eginez, berbi egiten dauz, hemengo bietan, hori da berak proposatzen duena. Vale? Eta zaten dago, sinu karratu x izango da honen karratu. Honen karratu da bat, ken bi aldiz lehenengo bider bigarrena, ken lau cosinu x, gehi honen karratua lau cosinu karratu. Orain, sinu karratu gai aldugu ipini, sinu karratu berdin bat ken cosinu karratu. Vale? Eta orain ja, hemen, geratzen dana da, ekuazio bat, dana cosinu zeidatita. Elkarten ditugu cosinu guztiak, eta geratzen da, 5 cosinu karratu x, ken lau cosinu x berdin 0. Hau da, cosinu x bidekai komunatarata, cosinu x berdin, bider, 5 cosinu x ken lau berdin 0. Beraz, cosinu x berdin 0, edo cosinu x